aukeratu? Trompeta aukeratu dezu? Ez dakit. Lagun batek utzi dit, baina ez du soinurik ateratzen. Otzi nazu, begira. Daude, tuba, tromboia, trompa eta trompeta. Bai, eta trompeta txikiena da. Denek bi zati dituzte. Metalezko, ahokoa eta instrumentua. Ja, eta gero putz egin eta soinua ateratzen da. Ba ez, ez da egia. Begira, ni saiatu naize, baina ez da soinurik ateratzen. Entzun. Ikusten? Ah. Trukoa dauka honek? Jotzen ikasi nahi? Bai! Txin! Itxu pixkat, pixkat! Espainiek, ahokoan egiten duten vibrazioaren ondorioz, sortzen da soinua. Mingainik atera gabe? Zuek ere saiatu, bai? Oso ondo! Gero, airearen presioa kontrolatu behar dugu soinu ezberdinak edo nota ezberdinak ateratzeko. Animalien adarrak erabiltzen zituzten soinua ateratzeko. Gero metalezkoak izan ziren, oso luzeak. Geroago trompeta borobildu egin zuten. Azkenik, gaur egungo trompeta. Tatxan! Ui, eta hiru botei hauek? Pistoiak dira. Hiru daude. Beraz, zenbat nota emango ditu honek? Ba, hiru. Nota guztia ditu honek? Pistoiei esker, luzera ezberdineko zazpi trompeta kabitzen dira hemen barruan. Hala. Eta horkoiek? Hauek, sordinak dira. Sardinak? Ez, sordinak. Trompetaren soinua aldatu edo mozorrotu egiten dute. Bakoitzak, soinu ezberdin bat ematen digu. Ea honek? Egiten duen honek. Honek efektuak egiten ditu. Hau zure gustatzen zaizu, eh? Ui. Eta hau? Ah, oso berezia dau. Oh,
entzunei nitun. Lasai, utzi, utzi. Primeran etorriko zaizkigu eta. Jolastu nahi? Bai. Trompeta, musika estilo askotan entzun daiteke. Gaude, trompetarekin munduari bira mateko prest. Erabakita, trompeta ikasiko dut.